Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Izar, zezan duzu lehen, atzo ez tegiz egatzen duzitzaizula, justo. Rekomendatu dakozula Karl Marxen bigote bizarra. Ze da inekin, Marx. Ja. Ez da igual egin eta amar edo... Berrogei igual bai. Berrogei urtekin? Bai. Marx. Eta ente hau nintzen, atzo botaien Frida Kahlon dokumental bat, eta Frida Kahlo eta Trotsky amantiak izan ziala. Bai. Zu basekitzen hori? Gertu egon ziala, bai, amantiak izan zela, ez? Hain gertu ez? Hain gertu, ez? Ja. Ez. Hore biliziela, bai, argazkiren bat ere bado, ez? Bai, bideoak be bai. Bai. Bideoak? Bai. Liaiken eurak ez, baina batera bai. X bideos, da. Ja, porno komunista. Frida komunistia esan, ez? Bai. Berez, bai. Baina ez da en plan bi mundu paralelo moura, baina epoka iguala. Frida Mexikon eta Trotsky hor, ez tegizu, Rusiako revoluzioa izua, iraultzaia eta hor bat. Iesean jutekotan ez, bueno, kera gezki, ez? Ja. Okerra izan ziteken. Klima hotzote klima pelea fan zan, ez? Hori da. Troskistia zan, ez? Trotsky ustot. Nik uste berak ez duela bere urola definitzen. Ez? Ez. Ostras. Baina izango zan, ez? Bueno. Nik uste Trotsky zekan honena betarreko ez diela. Bai, ez? Bai, oso guapoak. Alo Harry Potter? Oso Harry Potter, egia. Hortik atea zuten, egin. Ja. Jo, katalan batek akaboen, ez, Trotsky? Bai? Bai, no zan, izena? Ostra. Bueno, izen katalan bat, seguramente. Bai. Izen katalan bat izango zen. Eta Hitlerrek betzun bukatu horre Ego Ameriketan edo Mexikon edo Ego Ameriketan edo esaten dute. Zuk tragado zu teoria konspirazionistak? Bai. Asako nazi pirauzian Ego Ameriketara, ez? Hori bai. Bera. Biboteak enduta eta bermuda hola pizkat, ez zenuk esango, ez? Copacabana, ez? Hitler hor... Zelako nahasketa, hor Rusiako iraultzaileak, naziak, denak hortik bueltaka. Bueno, dene dakate turista izateko eskubidea. Ez? Hombre, bersio ofizialan arabera, Hitlerrek behan buruaz beste inoen, ez? Oso. Gauza bat aguan pastilla bat ostek izea, zianuru. Tiroa ez. Uste dut, hori zianuruak eta gero, pum, uste dut, asegure egiten. Dice, ziur, oza... Ba, ez dakit. Ja. Gaur egun aparkalekua da. Da, aparkaleku normal bat, eta hor, azpi, behan bunkerra, goizan da aparkaleku normal bat, dauz kotxe normalak, Alemaniako kotxe normalak. Baten bat nazia izango da, Kotxeak? Bueno, kotxeen bat. Portzentajea ikusita aukera asko. Kotxeen jabia nahi duzu esan. Bai. Ja. Bueno, kotxean marka ere izan ziteken. Bai? Volkswagen esan edo zein zan Alemaniako marka mitikoa. Gauza naziak egin zituena. Hori ez da pixkat Barzina egintzuna Iruñako Gaztelu plazan. Ze gauza naziak? Parkina egin hasi zian Gaztelu plaza azpixan, eta topa hausian antzinako erruinak ondare zela da. Arrillak. Nazitxen gauzak? Ez, arrixe egin, eta enbiarrean induzketa zientifiko bat, parkina egin aurrera jarritu den, eta arrasto arkeologikoak edo estilo rotonda jarritzea parkinean ziar. Ez? Bai, aparkatzen duzu eta kristalera batean nola gertzen dira, ez? Arresian zatiak, bai. Eta, bueno, horiek ezabortegian bukatu ez dutenak. Claro, hori da. Hori ere gintzun.
Yolanda. Ai. Bai. Eba, gorra ziga, Gara, esan duzu Mars beti zarra izan zan, ez? Ia, eski Jaio zen zarra. Nik irudia biak. Ez? Tipo Brad Pitten filma hori, baina aldrebez. Hoi da. Jaio zartuta. Edo nola, ez, bera ere... Brad Pitt, bezala. Brad Pitt eta Mars, ez? Brad Pitten filma hori zen... Bai, bezala baina Brad Pitt doa gaztetzen. Hori ba. Eta Mars ez gaztetzen. Mars hori oso okupauta zen. Gauza totxoa pentsatzen. Joder, beti zarri. Ez que beti bizarrak sartu jen dago, ez? Bizar. Bizarrak Bi Mars. Bizarrak sartu, oin zela ikusten duzu? Sartxoago, bai. Zenbat urte gehituta? 10. Bai, zei. Zei jo? Zimozu bajan iken dutzu. Ez tapau iken dago. Bai, bat ez beste... Haien, uneko 40, baina gehiago estalita dekozu, Bueno, da densoa eta homogeneoa. Ja. Aurrekoan ura eraten, eta mitiko botella batetik ura eta gero jauzi egiten dara ura. Ba, aurreko esperientzia zen ura jauzi eta ja, okotzetik bera ja txorreo egiten dagoela urak, ez? Baina bizar oneri esker edo ura jauzi eta tantanka ziorduko bastante denpora pasau zen. Claro. Osea, eman zidan denpora servillete baten bidea joateko. Zaten du urak bete bere bidea topatzegula, ez? Hor izerdia botako zuen urak. Ez que horria, uraz aparte sartzen xatzu, ez dakit, apixa bat aldo zuen, txoritxo bat edo, boligrafo bat edo. Bai, adibidez txepetxak aldo gorbean apixen. Ja, ze guapo. Bai, oso guapo. Ba, jondikela. Esteriazko? Osondo. Ez duzu, astentan ere ez duzu sekretoa argituko, ez? Ez. Vale. Ai, bai, venga, azkenengo guna da. Noiz tan epe muga? Ez. Noiz jakingo du Euskal Herriak, zergatik egin duen esfortzu hori? Kebinek? Igual, medik urte betera? Hostión, joderi. Egian guz gaude. Zineklar, gerra nuklearra, ate jokado, Bai, ez? Bueno, siquiera... Agindu hemen mikrofona aurrean, gerra piztuz gero, gerra benetazkoa, ez orain dauden txitxina boskeak, benetazkoa. Bueno, orduan bai, bueno, ez dakit, bai. Esan dungo duzula. Ez que ne goitik instantzia batzu daude. Enez pertsona autonomoa. Gure gainetik bakarrik izarrak gaude. Ostra, hori piropo bat izan da. Zela... Oinatikoak, barne. Zela hartu duzu piropo hori. Ni akordo naiz guk pista bat egun gebela. Gainera oso pista morbosua. Bai. Gauzat, baina... Bai, izan geben. Bai, igual baina... Zeukara... Zena errepikatu. Hori azina errepikatu. Zein da. Osa... Nien asoritzen? Ni ez? Ni bai. Ez, bale, izar. Lazaitun gogora danok. Eta... Atu anasa? Hartu arrasa? Ez jan donutxas, ja Marxek janda etorria? Palmera bazan. Palmera pollo? Palmeria munduko onena da. Aizu, bakarrikan noizian, behin jaten bat duzu. Esan da? Oinatiko, bertso zaharrak. Bertso zaharra. Hogei urte edo. Palmeria jaten bat duzu. Bueno, San Ferminetan egon zeatea. Ez. Tema... Ez? Ez. Jo, ni betzegiren baietz. Ez. Zu bai, jo? Bai. Zerta fan zinen? Zen bagau? Egun bat. Agaurik ez? Ez que Renfe... Jo, da... Zer da? Renfeko zerbitzua Euskadi eta Naparro artean euren esan maparen arabera, da jotakutria da. Maparen arabera? Baina horrengo gunean badaude trenak. Baina, dauz bakarrik bi tren, egunian, bat joanezkoa eta bestia torrezkoa, konekta egin dagoenak Gipuzkoa Naparroakin. Zer dago, goi. Ja, bueno. Oñati Iruña... Estrategia politikoa, Bai, zatikatzea. Ondari zara, Ondari zara. Eta tarifia be, nola ja, eskualdez aldatu jendozun, kakotxartean, bajota karua. Igual, izan marratik, Iruñan nipa gautan, igual, €21. Bai. Hori bai, zerbitzua daukazu, prentsa zerbitzua, eta... Komuna, hola, ate... Prentsa zerbitzua? Automatiko ate birakariarek. Osa, Diario Facho eta Diario Navarra, dakazu laskura, ez? Hain ulertzen du zergatik trenak ordaintzen digu irratia programako gentiari zatik ordaintzen dieten trena irratiak. Bai, agian Kataluniatik Iruñara jotea merkaua da. Eusko hori da asuntua, bai. Bai.
Bai. Zer da horratzean. Eta gainera, Giputxi, Naparroa, autobusak ere, jakendu zituzten. Bentsa Zumarragatik zigoana, bai. Iruñara. Edo nola ere, gau pasa bat justifikatzeko nahiko argudio ahula iruditzen zaite. Bai, egia esan bai. Nahi dute, nahi dunak, aldu. Ja. Zer egin zenuena, a ber, kontatu, detaileak. Bai, pasoenen egun osua, txosnak nun eusen deskubriu guran. Beira. Zeinun netzegoan ez programazioa, segitaraua, ez lekua nola, ez da kartel bat, edo... Orduan, txosnak aurkitu eta ja, etortzeko ordua. Bai. Ze kontsumitu zenuen? Musika kubatarra. Bai, zea. Bai. Eta, bai. Ila dice, Gabon, hola, a veces egunon, bai. Eta, nik uste hori estrategia dela, Zer? Ez zutela nahi jendeari ezagutarazi txosnak nun zeuden, eta... Etxe bildukoen boikota? Ez da, etxe bilduko dira. Zeinek ez duna ezin da eskubeltza hor. Nahi du... Zupein boskatu egin zen. Iruñatarrak zuk ere bai. Baina, ber, zuri buruzkabitz, ez aldetu. Irain bezala hartu du. Zu gehiago. Daula xen, ondo. Ondo pasa zenuen? Bai. Zeinen joan zinen, hori ezin da jakin igual, ez? Aizpagerekin eta bezalagun batekin. Eta ikuntza nazionala sortu zenuen? Eta zanostan zurekin egon zara EHZ, Neymar. Zein? Nera aizpak, zanostan. Betu. Baina aurten? Nien ez egon, EHZ-etan. Gaur egun... Zeinekin egon zan. Kevinen pareko gutxi egongo dira, Ondala 40 urte igual gehiago, ez? Bai. Oian hori arpegian gutxi. Bueno, San Ferminak, ez? Bai, ondo. Bai, ea jundira. Bai. Zuen ustez, alako jai esplosiboak gero urtean zehar dialako bastante konservadoriak eta bastante zerrauak. Nola? Relazionatuta du? Ba, igual, bai. Bateri entzunotzan hori izaten. Dala oso hiri konbentzionala eta tradizionala eta gero beharra dakoila urtean behin urte osoan iken ez da guen hori aterateko, ez dakize. Horregati donostikoa diain nioñoak. Ez dakize. Piratekiko respeto guztia, Eta oinatin orduan? Astero jai xetan gauzela? Ja, hor baino festa egun gehioz dago, eta hain zuzen ere zaete koibituenak. Hombre, baina, azte barruan igual bai, ulmak oprimiutako jente asko dago. Ja, hori, karo. Ulmak oprimiuta, amia aldi berian, ulmako sozio izan da, autooprimiutako sistema bat izango litzake. Nire uste, apalean. Ja. Bueno, orain ulma ente independentea denez, ez? Dena obera jongo da. Independentezatik urten izelako? Ja, ez dago... Mondragonen morrontzatik askatu da, ez? Baina, ulma taldea bera edo ulma horietako bat? Ulma taldea bera. Taldea bera? Ulma eta... Horrona? Bai, igual. Horrona zen? Ascensorian, horbea, etzan? Euskal Herrian independizatu berien bakarrak. Ja, ascensori. Autodeterminazio eskubidean nola doala erabilita. Orduan, Mondragon Kooperatiba 4 Reich finantziatzen hori gertatzen danean ulmak ez da finantzatuko, ez? Ez. Eta orain zirkulua itxi dugu eta berriz nazien gana joan gara. 4 Reich delako referentzia bat. Bai. Vale. Zuro porretan naziekin egon zara? Oporretan egon naiz, ez? Vale. Bai, oporretan egon nintzen. Oporretan nago oraindik, baina, bueno. Ja, bueno, por bakizu. Naziegin ez nintzen relazionatu gola inorekin. Gurasoekin fan nintzen, eta orduan izan zen, jubilatu den plan bat izan zen. Bera. Bai. Obrei begira. Obrei begira. Ze obra? Edo zein. Komentaiken, baian atzian. Mendi paseoak, baina, bueno, mendi paseoak, ba... Ondo. Eguraldiaz berbetan. Eguraldiari buruz hitz egin, gero azarretu momenturen baten. Bai. Olako gauzak. Bai, aitata matarteko. Gero, bueno, nahita funtzionatzen du turismo agentzia bezala. Da, turismo agentzia bat, orduan. Joan aurretik badaki, han zer dagoen, non dagoen eta zergati dagoen. Ja, bizi du. Ja, bai, ja bizi du. Ara, joan da konfirmatzea. Bai, bale, mendia, bale, oso ondo, hemen dago. Mira. Ondo, gaztiak. Oporretan liskar asko sortzen dira, bai bikote, bai lagun artean.
Bai, asko esaten du horrek, oporretan aldatzen den gauza bakarra, denbora gehiago da kasula konpartitzeko. Eta erabaki potente asko hartzen dira, ez? Imagina zuzera Parisen, eta zuretako jota importantia la fatia Louvrera, eta paso. Orduan ze. Eta hori, erabaki importante moan konzile duzu, bizitzen. Zuretako importantia alden bada Louvrera fatia, igual, ez? Ez tekit. Horako gauzak. Eta nun jan, ez tekize, eta Ze movida. Nun jan, ze jan, eta zergatik jan, atzenien. Claro, bere iztearen aukera ez da ekuazioan sartzen, ez? Zu Louvrera eta ni fentanilo bila. Bueno, bada aukera bat, Hoxe dela aukera. Hori da, dibortziatutako gentian abantaia. Hori bai. Bakoitza gure duen plana egin duela. Baina beti ez dakagunari begira bizi garenez, haiek esan gaute. Ez? Zin dut ez da... Ez da bai dakasunean zure erabakia, agian aurretik ez den hain irmoa, behin ez da batzen azten zarenean, ja oso irmo bilakatzen da, hau egin behar dut, porque aukera bakarra bizitzen, eta bakarri zoazenean aldiz, pues Louvrera joango nez, que no joango nez paisea, ez? Bai, dialektikoa bizitza. Behar da beti etxaia aurrera etxeko. Ostra, eta berriz ere zirkulo izten dugu, eta martzena joan dugu. Oso ondo. Arerioen legea eta... Balike. Ni hortaz ditzen nahi, nun gaur, pizkat. Horrekin lotuta, bai. Lehiari buruz. Ostra, lehia, basoan lehia, lehia eta giztakia. Bai. Horrekoan joan ginen sosote bakiz duen ondan? Bai. Ai, nekixe, nun dau? Anazpiti, zestu, azkuti, hor tartean dagoen mendio egitako bat, eta dago refugio bat, eta joan ginen. Hostia, refugiatuak izan zineten. Refugiatuak izan ginen azte buru batez, 20 umerekin. 20 ume? 20 ume eta beste heldu. Bale. Eta orduan ja umeak giltzaperatu genitunean haien zeatan, haien hoetan, literatan, orduan gurasoen joera bakizu zinden. Etorkizunik ez balego bezala, 2 ordutan, egun osoan, edan ez dituzun garagardoak eta porroak erreta edan. Eta hor giro hortan, ez da bida politak gartzen dira, naizta inoiz ez diozun guraso izeteri guzten, eta orduan beti umeekin nolabaiteko lotura izan behar dute. Eta bazan, umeak eta lehia. Adibidez, eskola kirola, futbola, orain gara hartan hori sortzen dela, eta batzuek basate dute, adibidez, eskola kirola egiten da, dena naztu. Adibidez, neskamutil, jakina, eta inongo salkapenik gabe. Zenbait futbol eta batez futbolean, nola ez? Pues ja bestak izedaetan, baina 10 urteekin edola ja egiten da paketen taldea eta honen taldea. Eta, claro, berez horrela plantatuta, ematen du, alternatiba dela, pues, emakumeak alde batetik, mutia bestetik, onak alde batetik, txarra bestetik, eta hori esatezu, bueno, pues, gu hipiok, esaten du, ze ondo, ez? Pues, tena nahaztu eta hola leia txikitzen da, eta beste batek ez den duen, pues, hori dela, frustrazioa areagotzeko, ze hor juntatzen direnez, maila askotakoak eta hola, pues, orduan paketei ez diete pasatzen, paketeak ere txarragoa diena, pues, haiek ez dira divertitzen, txarrak ere ez dena gaizki, alegia ez dago lazerari. Eta beste batek esaten zuen, bueno, vale, oso ondo, baina zergatik izan behar du leia. Zergatik kirola berdin leia. Ja, eta futbola ekipo batekin? Claro, futbola leia da definizioz. Hori da. Baina beste kirol batzuk kooperatibok adibidez. Hor dizi joan. Nola, kirol gehienak, inkluso mai jolasak, gehienak direnez leia, nola, norbait zu gaien duta beste bat galdu, jaztu segula gian beste bide bat badagola kooperatibo izan daitekena. Claro, ez da la patala bestea, baizik da, bueno, si quiere, pues aukeratu lizateko. Bueno, pajea hori guztia. Baina, droga kontsumituta, a muerte. Bueno, pizkat harintzeko rolloa. Baina ni zalantza dakat, eta hori da esan nahi nizuena. Aparte, umea edo kirola tola, esote den genetiko esan behar, genetiko pizkan nazia esatea da, ez? Beti arago jun beharra, ez? Hori, maten du, berezko
dugula, ez? Beti muga berria bilatu behar, ez da zure buruarekikoak izan. Ja, bai? Ambizio hori. Bueno, pues iargira heldu bagara, pues martera, heldu bagara 8.000 guztietara, pues 8.000 guztiak igo aste betean. Eta aste betean egiten duzunean, pues igo eta jeitsi txerri bat lepoan hartuta. Edo, ez dakit, bakizu hemen aipatu ditugu aztokeri guztiak egiten direnak. Eta pakete horretan zezartu duzu, Kirolan inguruko hausnarketa haue guztiak, ez? Bai. Piskat aratago joaten nahi hori hor sartu duzu. Gure izatearen, hobeto esan da izaera, ez izatearen parte zute den, eta izatearen dagoen lotuta egoarekin. Ja, hori ego postua, lehia azkenean, pues, trascenditu beharra, zerbait utzi beharra, ondoren nik hau indut, nik asmatu dut, nik... Baina ustez, bai, ez? Baina, a ver, futbola nik soluzioa ikusten dut futbola ezitia, punto. Baina gero... Futbola debekatu. Debekatu, bai, pelota, ez du zaigu pelota, ez? Ez dugu karri pelotarik, ez? Vale, osea... Hola, ups, ez du zaigu... Hori mundu osoara bideratuta, ez? Eta lehia, bai, ez? Badaran bagu zerbait, ez? Barruan... Batzu gehiago, ezatzu gutxiago. Bai. Ez lehia, ez dela, agian, eskerreko hizkuntza eta iztegian, lehia agertzen da pizkat, agian, ez? Eskerre edo eskuin banatu beharko zenuke hitza, non jarriko zenuke? Eskuin. Eskuin? Leia. Leia? Leiaketa, lehiatzea. Niz du baino gehiago izatea, edo gu oztu baino gehiago. Hasta que relazioen egin dut eskuina konservadori izatea egin da, en plan, dagoenarekin konforme. Bai? Dagoenarekin... Irabazila galdu? Inmobilista, bai. Ni jartzen bai zut bi hitzauek, lehia eta kooperazioa, ez? Ja, bai. Ezker eskuin? Ja, igual individualismoa, kapitalismoa, bale. Hori da. Bai. Ja. Ala zailkatuko nuke, baina... Bale, eske lehia, zentzu hortan, ez? Ostras, es que eskerra lehia asko inau, ez? Lehia komunitarioa, claro. A ber, lehiatu daiteke ondo eta gaizki. Hori. A ber, ez du zertan izan behar, bere horretan. Baina beti da hor, hor tartian. Bai. Berdin da kasetaritzan, berdin da futbolean, berdin da... Bai, zure aita ere oso lehiakorra, aitari ikusten zaio oso lehiakorra, Horre plan, hiru mapakin eta... Baina ezin da lehiakorra izan, ze nitan ne amak ezin esartzen. Ez, beste familia batzukin, igual hiru mapakin ormendian, eta ikusi nik badakin non bidea, bai, bidea horti da, eta... Horrez paternalismo horrekin, bai, bidea hori da, ez dakiz zer. Sarduza gratuitamente. Bai. Oso gratuitamente. Familia hosti bat izan da. Ez haukete oso nahi jenen gauzea. Zunke atera zute mia. Bai, bueno, asuntua, bai, lehia, bueno, a ver, eske bai, lehia, hor dau, ez dakit bai. Ni lehian alden hau. Bai. Eta, segun zete estungurutan adibidez, zu politika eraman da lehia, ez? Bai. Boterea baldin bado jokuan, ez? Botere kontuak, ez? Ja. Hor, lehia gabe, bueno, aldozu nahin, bai, eskuntza eta konstantziazioa. Proletargoaren diktadura. Claro, proletargoaren diktadura iristeko, lehia gabe, ez dakit. Lehia, hor dago. Es que proletargoaren diktadura etxetxe graziosoa petzeia mora. En plan, ondo zebitze, baina de repente ya pantallas pasau moren xare. Diktadura, pues eta oso sexia hitza, ez? Ez, en plan, espektro osoa pasau eta ya beste aldian agertu zian. Sorpresa, txuek? Tatxan! Eta hemen dago proletargoaren diktadura. Venga, dena lanera. Increíble petzeik eixo. Ba, ez dakit. Zu, adibidez, zu zerrekin sentitzen za identifikatuta politikoki adibidez? Zen mugimendu ematekin, sentitzen za hola... Eskerra eta feminista. Bale, hori da, orduan. Eskerra zeda, hori zeda. Zeda eskerra. Baina, adibidez, eskerra eta feminista lehian kokatuta ikusten dituzu, edo ez? Bata bestearekiko, bestearekin? Ez, bai, eta zuk identifikatu sentitzen zen. Adibidez, feminismoa, lehia... Bai, claro, inkomodua da, ez dakit, militantzia da, bai, lehia bada, bai. Bai, ne ustez, lehia da balio bat, ez? Baina horrekatu behar da kooperazioarekin, ez? Hora, nik identifikatzen dut gehiago balio maskulino bezala, eta kooperazio balio femenino bezala, eta bien arteko oreka bezala, o Nikola kokatze dut.
Gero hori ja eramaten badu pizka eta aruntzo, agian esatezu, non gertatu da baloren iraultza bat munduan. Edo gertatu den aldiro, edo saiatu denen aldaketa politiko potolo bat, gertatu den ia guztitan, lehiaren gorenaren bitartez gertatu da. Ja. Indarkeria. Ja, que fort. Eta indarkeria eta kooperazioa, edo hori asko gertatzen zaie bai, movimendu libertarioi. Dena jerarkiari gabe, profesionalizazio hori gabe eta hori guztia, baina momenturen batean borroka armatu heltzen denean, claro, militarismoaren jerarkia eta hori guztia, erabat talka egiten du beraien bidearekin, eta hori ez dut asmatu. O bai, ez dakit, Josaten dago filosofia behola sortu zala. Hor Grezian badirudi txoke kultural asko euela. Grezian? Bai. Zala ere hori jende asko pasatzen zana, Afrikatik, orain bezala. Ekialdetik, bai, exactamente, bai, eta Europa, eta kultura horrela borbor bezala zegoela, hola, konfrontazio asko. Konfrontazio hortatik sortu zala, pentsamendu hau kritiko, razional berri hori. Esklaboak tartean zituna. De total. Baina, bueno, ez bazitzen tokatzen esklabo izatea, ondo, entasgarri zegoen. Ez baina, zuruk esan duzunakin erlazionauta, konfrontazio barik igual ez da aurrera egiterik, edo zer? Ni horren aldeko naiz. Ni kombinazio baten aldekoa. Konfrontazio bakarrik, bueno, muga ditu bai. Bai. Konfrontazio bakarrik eramaten du bai autokonfrontazio batea moan, hau da, zu eta zure taldetxoa, eta gero hor zure taldetxoan purgak, eta... Bueno, konfrontazio dialektiko ere badago, ez? Galderak zabaltzen du bidea. Ero, kerrena da konfrontazio negatiboa. Osea, Espainian pasu zela, ez? Golpe de estado, eta 40 urte diktadurara. Osea, errepublika baten bizi, eta ala, katapuntxizpun. Bueno. Batzutan gauzak ez dira nahi bezala teatzen, ez? Bai, oso batzutan. Oso batzutan. Hortaz ezer badakigu herri enten. Vale, ondo. Eta gauzak ez dira ondo atera? Ja. Non? A ver, ia esmatzen zuen ni pistarik eman gabe. Bai, estatu batuten. Palestina. Bueno, bai, arrazoi dezu ebiek. Baina, etxe ez bataz bestien inguruan, ez? Eibarren arkitektura eta... Eibarko bat tartean da. Bez, pista bai horrekin ez, A ber, geixo? Zein da Europako txapelduna, bain? Onduko kirol bakarrean. Leia erdian. Oiarzabal? Espanya. Ia, irabazin zuen, ez? Irabazin zuen. Eta gola sartu eben, beak. Zeinek? Oiarzabalek. Eta Nico Williamsek. Nico, claro, bai. Ere baiki. Euskal Herria aintzindari. Claro, bixak euskaldunak, aibala. Euskaldunak bat. Bat, vale. Ostra, orduan... Nahiko ondo izkutauta. Egun horietan, uste dut. Baina, uste derrigortuta dauzela, jolastera selekzioan. Bai. Ja. Bueno. Zein diete. Ja. Ez? Ja. Zei hilabeteko soldatak kendu. Edo... Eko jendeak. Bueno, hoxe, txapeldunak. Zer ondo? Ospatu zenuten, entzun zenuten? Oinatin segiro. Bilbon ez zuten jarri pantalla bat, kalian ikusteko. Bai. Ni dakit boikot propaganda saldu dela oinati mailan, pare bat tabernari. Boikota, hola, jarri zutelako hor pantailan. Ze? Partidua, eta gora Espainia. A ver, ya salto majo mando zu, Bai, gora o arriba, ez da gize. Hombre, arriba... Ez goratzen. Bai, promoziona guine behin partidua, birra merkea, etorri zaitez gurera ikustera. Ja. Osea, kampaina eginda, hori bai. Gure selekzio... Gentia gure selekzioan inguruko mobidak, ez? Hor, estado zentaola, whatsappian taola, gentiak, nik usi dut, hori, gure selekzioa. Bueno, aukeran, hobez irabaztea.
gero jasan behar dugunagatik, baina gero esan, alako izar, omen diren horiek, gero ez oinetikoa, bazik eta horiek, azten direnean pizka libreago hitz egiten, pues, gizarte honen miseriak ageriago geratzen dira. Zegia esan, denen artean burmuin bat osatzea nahiko lan dakate, eta behitu batzuk badirela, zeglezio osatzen duten jokalariek, baina gero beraiek txalokari direnak, pues ondoago, haien artean ere hostia botatzea. Adibidez, hor tartean, Europako jokalaririk honen izan dana, eta Espainiako selekzioarekin 16 urteko hori. Bai, Jamal zela da. Bai, Marokotik edo familia etorrita. Pues, 100 lagun, Lamin Jamal, come jamón, oiuka gotea. Oi, nun, zetezun gurutan? Madrilen. Bai, hor partiduan? Espakizunetan, ez behin erabazita. Bai, zure jokalari bati, pues nola... Ez dakit musulmana izango dan. Bera Mataron jaixotakoa dela baki. Bai, bere familia. Bueno, berdin musulmana izan dela, nola aita Marokokoa den, pues venga, come jamón, hijo de puta. Ez? Ja, baina aldi beren zure taldekoa da, ez? Oso, onena, gainera. Onena, beragatik irabazi dute. Hola, se izan diteke. Ia. Ja, hostia, bai, Oso polita. Eta gero mikrofona hartu eta Gibraltar espainola den aldarrikatu. Danak hori jokalariek, Hori jokalariek. Gibraltar espainol eta gero jendea, pues, koroka. Ja, gero jenteak esan du futbolak ez daukala ikusi politikarekin. Hoi, esan du, gero jenteak, Baina, kuriosa da, zezuk esaten badiezu, Gibraltar Britainiarra dala, hori esan da, zerretzen direna dira, Trebiñu Burgosekoa dela defendetzen duten berdinak. Eta Kanariak, Espainia eta ez? Afrika. Hori, baina brendako ez. Iba, ni nintzen topaketa interpirineal baten, ez? Pirineo guztien artekoa? Bai, Pirineoen ardaztuta eta Pirineoen inguruko topaketa bat, ingurumen eskuntzatola, ez? Eta hor, txosten bat egin zuten, Frantzi aldeko jenteak, eta txostena irakurtzen, eta txostenan agertzen zen, zan agiri bat, bertan sartzeko, talde horretan sartzeko bezala, ez? Eta firmatu egin behar zenuen eta horrela, eta txostenan agertzen zen, Espainia Ipar Afrika bezala. Espainia Ipar Afrika, bueno, oso akuratua. Bai, hori da, frantzisen begira agien. Ja, hori, estatu datu arrazko pentsekin daue gu mexikanoa garela, edo Mexiko eta Espainia iguala dela, eta horako gauza. Beto, hori izaten izaetela, beto entzun hau. Imanol, come on, pass the ball. Imanol, Sparta Dabaco. Imanol, a su AI song. Vamos Español, Imanol Dabaco. Imanol, přichází letenské úsměvy se rozáří. Imanol, španělský obránce, hned se pustí do práce. Vamos Español, Imanol dává gol. Imanol espainola dela. Oso espainola, no? Espainola dela. Eta ez da parada lesari. Jaiak esan duzun, estatu batu barrek ikusten gaituztela, mexikarra gaula, hau da, atletiko jokalari bat fitxatu duela Esparta de Praga edo Txekian, eta ongitorria amateko bideoklipa prestatu dute, eta... Ez que pereza... Vamos espainol, eta bera agertzen da bideoklipan gitarra jotzen, osea, bera ere parte. Osea, ez pentsa Gallartakoa. Bueno, pues... Gallartakoa, esan duzu? Gallartakoa. Bera Gallartakoa. Bera Gallartakoa. Joder. Bai. Lehen pasau du por alto, gainez, pasau du gaindik gai bat. Gainez? Bai, Trebiñu zer. Trebiñu zer? Meloi bezala hartuta. Bai, gauza bat. Nire irudiketen xat gerozta hundixagoa dela, aprobetxa egin dabitzela eta mapia gerozta hundixagoa dela Trebiñukoa, araba erdixa baino goxau da. Handitzen hori dela Trebiñu. Bai. Galdera, baten bat egonda sekula Trebiñun. Ni pasa naiz. Bai, existitzen da. Bai. Ez baduzu askar frenatzen, ez anteatzen, hori esate izuten. Zer motza da? Barreiatuta. Araba guztia bezala, kenduta Gasteiz, dena dago barreiatuta. Ja. Bai. Espagetiak lurrera ertzen zizkizunean bezala, ez dakizun ondagoen erdigunea. Ba hori. Zer da, herri bat da? Edo da bakarrik lurra? Herri batzuk. Herrizka. Eskualde bat. Txiki-txikia. Komarka. Kartan, kontzejuak eta gozteiek dazkate.
Eta eurari galdetu ezke euradia burgostarrak, o zer? Gehiengoa esango nuke ez. Ez? Praktikotasunagatik, eta agian aldarrikapen nazionalik edo gaztearik, baina jun behar baduzu burgosera, hospital, rollo administratiboak eta hori dena, dinonik. Oain, zein edaka Trebinoko lagun bat? Ja, eski, inorrek. Nik ez dut inoiz ezagutu, inor Trebiñukoa. Inoiz bez, bueno, bitu. Eta Zuberoko lagun bat? Jo, asko, Zuberoan, zenba lagun. Ez, nire palo. Batez? Ez. Ah, bueno. Zuk bai, ez? Ni baten bat bai, baina. Baten bat, igual bi. Agian bat. Eta lagun. Bueno, behin kaletin iguala ikutu ninduen batek. Baxe Navarren bai, Baxe Navarren ja gehiago. Gertu dago, igual ez dakit. Eurak bastante berezixak sentiken dira, ez? Tuterakoak, barkatu? Bai. Tuterakorik? Zero. Tutera espitik, Osea, ja eremu Gipuzkoa bezalako eremu handi batean. Karkastillo eta... Ja, Blanc Koreia, hori da, Karkastillo, Habilitas... Horrik emuten dago diala, eta da naparrua, ez? Bai da. Bai, bada. Aplazio egiten dago. Bai ez? Geixua, jode. Ez igual, Trebiñu da, Euskaldun haua, Habilitas, baina, ebarkatuen abilola esaten aboleo. Alaitziz. Beti eskertzen dira gai hauetan, rankinak. Ja. Bitu, justizia... Bera fanaiz. Bai, ez dakit. Eta rankinaren bestaldean, zer egongo litzake? Hor ja. Hernani errentetatik bizi da. Bum! Izan dako... Tipo, eske bertzaren muñan. Izan dakoa? Ja, ez da hor. Bai, ja, ez? Ez da, aparte erderaz barra itziten dela. Ah, bai? Ja. Bai. Vale, orduan Hernani ez. Bai. Zein? Nora nahi duzu izar. Ze baloren arabera? Orduan dugu, Habilitas egon leke... Herri ez Euskaldunen... Euskal Herria, Euskalduntzeko, erabat Euskalduntzeko, lantzaren puntan, zein dagoen? Bai. Irulegi? Iruña Beleia? Ostras, bai, Irulegi, igual. Bai, hor dago... Sorioneku. Nik uste hor dago. Euskal Abanguardia hor dago, ez? Sorioneku, bai. Abanguardia dago Lurrazpian. Hori da... Hostia, no. Hori da lerroburua agian, ez? Bai, hori da lerroburua, gaurko titulu hori da. Barrura begiratu behar dugu Euskaldunok. Hain barrura Lurrazpira, Joe. Argudia bilatu behar ditugula. Horrekin ustartzen dituzu gente arkeologia salea, gente espiritualista, terapia salea, nik uste dut baukala. Betu, Iruña Beleien topatu dutela zirko bat. Gautako gure zirkoa eta Iruña Beleiakoa. Oi, noiz, gaur egun? Atzo, eran egun. Zirko bat aurkitu dute? Baina zirko... Osea, erromatarren nera. Kontemporánea. Beteko kriston... Bai, benetan. Luze-luzia, kola... Boiekao baten forma dakatenak. Punta bat gabe. Bai, hori, Lurrazpian. Eta goza gehiago, baina ez dakite zer dian. Eta ja, hausia eta hori ja konpondu zan. Zer konpondu zan? Hausia. Hori ez da konponduko inoiz. Ja. Inoiz. Agertu arte... Bueno, berdin da. Agertuko balirare, idatzi zitunak biziri balego, nik uste ja gurekin doala. Horruko motaben Irulegiko eskuari buruz dokumental txiki bat, zerbait, erreportaia txiki bat, eta Sorioneku, eta ez dakize, imagina egin Sorioneku biharrean beste zehose garten nebela, en plan, guretako txokantia. Hori batzu bota genituen. Bai, hori izan da. Bai, en plan, espainolan naiz, edo la... edo... Migrante puta horiek batozela gure emakumea lapurtzera. Bai, hori da. Eta Sorioneku da, tipo, nada, nazien eremun sarrera jartzen zuena. Bai, el trabajo será libre. Hori da. Ja. Kauzte, hasieran oso optimistikoki hartu zen, Sorioneku, eta gero ja etorri zen horren reakzio, a ver. Ja. Bai, izan pizkate Kataluniako independentzia memea. ¿Ves? Neska ahora gertzen dela dena manda eta handik 5 segundotara
Kriston Peniakin. Pues, bai, Nafarroko euskaltzale sutxu, horietako batzuk. Meme horretatik pasazian. Hori da gure herria. HTA da gure herria. Batzen dituna. Bukatuko hau enoiz baita, ez? Ez que HTakin be, aztontan ez da zerbait egon. Egon? Bai, bueno, astero pasaiken azeo zer, baina aztontan... Ze pasada? Ez da gehiago. Zemento gehiago? Baten bat fan da harrin bat jartera edo... Ez igual dago, eso notiziaren bat. Baina, Ez dakipa. bai. Ez dakit ikusiko dugun guk hori. Aimarrek ekarri dago hemen etxeko lanak ondoin, ja. Bai? Utziko diogu tartea? Venga, maita. Vale, tartea hartuko dugu. Bingo batik. Bueno, aberen nabil oso puntual, baina oso korente nabil berandu girekin. Hori da. Europar selekzioak, izan ziren ba. Europar selekzioak. Osea, futbolanak ez. Ez, bestiak. Beste gizonena. Hori da. Batzuk emakumea dira. Bai, bueno. Galdetu barko zitzaien. A ber, emakumea dian. Zuk ala irakurri dituzu? Ja. Telebistatik, segurazki. O internetetik. Bai, internetetik. Ja. Ja, igual, onena galdetzia, ez, aurretik. Onena galdetzea da. Bestela gainera eskertzen dute asko. Zuzezarak izan dela emakume. Galdetzen badiezu von der Leyeni. Ja, liotan alna izartu, ez badu galdetzen. Osea, mota igual galdetutu ere, bai. Bueno, ni hasi nintzen fijatzen, a ber, hemen guztio beti politikan inguruan hitz egiten dugu, baina beti gauza berdinen inguruan, ez? Orduanik esan nuen, a ber, gozen fijatzera ertzetako alderdietan, periferikoa dienetan, txikiak, ez? Minoritaria dien horiek, ez? Marginalak, osea, ez ezagunak edo ignoratu dienak. Eta orduan zintzen fijatzen guk ze eskubide genituen alderdi minoritarioari bozkatzeko eta zintzu ziren. Vale? Hora, nik oina esango ditut izenak. A ber, zuek entzun da dukazuen, bintzet. A ber. Vale? Izquierda Española entzun duzue? Bai. Bai? Bai, Antonio Resines. Hostia, kontrolatze duzu, Ba, honik, sozialdemokratak. Bai, bueno. Bai, bueno, demokrazia barruan, bakizu. Bai, adibidez Gorka Maneiro UPyD-koa izan zen bat gaur egun hor dago. Bai, hori da. Gorka Maneiro. Eta Izquierda Unidakin... Fatxa progrek. Fatxa progre? O progre fatxa, nahi esuna. Ostras, hori da proletarroaren dictadura, al revés, bezala. Al revés. Dictadore langile itxura. Bueno, ez da hori ere, langile itxura. Vale. Nazionalismoaren kontra daude. Firmemente. Ba, es que ordena PSOE-ekin gertatzen zaio bezala gertatzen zaio berei. Ordena gaizki jarri dute. Izquierda Española ez. España eta gero, si eso va, izquierda. Espainiar nazionalismoan kontra ez dauz. Ez. Etxotik, euran esloganetako da, el partido que reconcilia a España con la izquierda y la izquierda con España. Beitu ze polita. Ahí bala. Azerra zeuden. Vale, beste bat. Frente Obrero. Bai, hori bai. Ezagutu zuen? Hori badate, aurreko ziren fatxa prograk eta hori dia fatxak. Bai. Naizte izena, izan ziteken baiekaseko talde... Bai, honen lidera ikusi eta, ostia, nazional sozialista alzan izen oso lasai, Bai, baina gero begik kliskada bat egin eta zatezugu, izan ziteken oi bat. Bai, hori da. Baina gero beste begik kliskada bat egin eta zatezugu, ostia, naziolo totala. Ja, beste begik kliskada eta desokupa. Gero jazten daizketan eta... Frente Obrero berri nik lehenengo izan nuen mugimendu sozialistaren hitzaldi baten. Aipatzen zuten Frente Obrero eta aipatzen zuten zerbait... Kontra, no? Bai, osea, en plan, beste aldean egon gora ditzazala. Ez mugimendu sozialistaren referentzia bat o aliatu posible, ez da, baizik eta... Txungo, txarra. Gauza txungo bat esala. Nik horren zunuen lehenengo aldiz. 10 puntu ditu. 10 puntu. Frente Obrero. Proposamena. Selekziotako. Lehenengoa, por nuestra patria, por España. Porno? Trapatia? Bai. Mira, ondo zida, Asi, azkena lixan zauz. Bero. Pornos ta patria. Gure muguen defentsan, bigarren puntua. Gure muguen defentsa, ez bestena. Hori da, bai. Vale. Eta gero, bueno, danak ez dut irakuriko baina... Hori zure mugak defenditzen mozu, bestien nabe defenditzen mozu. Horti ze joan, nire kritika. Ostra. Bueno. Enaiz hori, eta jauzi ere ez. Ez ari importatuko, Frantzian oraino heltzen den. Pirineoak ez baditu pasatzen, bera entzat ondo, ez? Bai. Baina Gibraltar Español. Bai. Islamizazioen kontra. Bai, oso. Espainiaren batatsunaren alde. Joda. Klase politikoaren kontra. Hori oso garaiko eslogan bada. Ja. Bai. Klase politikoaren kontra, bale. Eta...
kampo espainolaren defentsan. Kampo hori ez da Nola? izaten. Kampo, ez da, kampo... Defensa del campo español. Bueno, campo, nekazaritza. Nekazari fatxak. Vale. Ostras, hau egia, ikin da boinak iragana jota idolatrara, eta nire amaman izara horrek esekita, eta ze ondo la berduria nire baratzan, eta... Hau gehiago dira txorizoa. Txorizoa eta indabak. Vale. Nik uste. Bai, honein obrerismoa da, obrerismo identitaria. Amonak eginda, hortan asmatu duzu. Amonak eginda eta aitak eizatuta. Ja. Txerria. Batera garrera zuen bion aportazioak, eskerrik asko. Dire irautzaileak eta patriotak gola. Oso, gero, orain Andaluzia. Da, besta alternativa. Zu ez Andaluza? Bai, nire. Ezagutzen duzu, ahora Andaluzia. Ezagutzen nuen Andaluzia, nación andaluza. Takitor barruan sartu diren, zain ere nola lau lagun diren, pues, bakizu lau lagun daudenean beti joera dago 6 talde sortzeko. Baina horietako bada. Beste, baina posten naiz Andaluzian ere euskeraz izena jartzea alderdiari. Ni horrekin be harrituta gatu nintzen. Osea, orain Andaluzia, ez dakit, vale. Igualango euskaldunen botoak... Claro, euskadizekoak. Justitia Europa. Bai, hori bai. Garapen jasangarria. Bai. Askatasuna edo agenda 30? Uran galdera horia. Aukeratu egin behar zuzu. Edo askatasuna edo agenda 30? Pues ez dute zer aukeratuko, zer uste dut ez dutela boskatu, ez da aurkeztu direnak ere. Ez? Bai. Hau ezaut. Escaños en blanco para dejar escaños vacíos. Bai. Hori ja klasikoa da, ez? Hori klasikoa, bai. Eta, zentzu pizka badu, Bai. A ver, nik ez tota rapo? Eskainuak zuri ustearen alde, bai. Alderdia. Alderdi bat, eskainuak zuri ustearen alde. Eza, boikot klase bat. Kontua da, orain txiringita montatu dagoen bezala, zuk astentzioa, berdin da 1,70 izan, han dauden eserleku guztia banatuko direla boskatutakoen artean. Berdin da, boskatu duzunak, 1000 boto askan edo 2. Ja. Tokatzen zaio, eta banek, ez bauzu inor boskatu behar, boskatu egit, arduan, zozeateaz gero, ez dira jungo. Eta euren programa politiko hori da, ez? Utsa. Bai, hori da. Ostra, hori oso, Iroltzaia. Oso erresa behintzet, errekatzeko. Hori, bai, empirimaketan ere aurrezten duzuna. Bai, oso abangordizia. Zerrendako osatzen ere. Nahi alduzu zerrendan parte hartu. Gero, jungo, baina ondo do, Ni hola, bai. Irautzaia dea ondorengoak. Langileen korronte irautzaia. Hor dago bat, Lucia egin niztal, eta hor, ez? Osa, horietako bat, ez? Buru bat, ez? Eta azpian beuran inguruko informazioa, eta bere informazioan horrela jartzen zuen. Profesora prekaria de universidad. Beitu. Kau, jarten bozu, unibertsitateko irakaslea, edo unibertsitateko irakasle prekarioa oso diferentea da. Zela hartzen duzun. Beura jarri zuten prekarioa. Ez da, izen horiekin ja, Frente Obrero eta beste hauek eta zienetik, osa, jarri nazioloek ere... hartu dutenean eskerreko, termino batzutola, horiek entzute ditut, eta ja ez dakit, noize momentutan sartuko diaten, gaizki. Hombre, hau dira, frakzio troskista, laugarra internazionalen parte. Ja, baina segi irakurtzen, agian gero nahi dute troski hiltzen bezala pioletakin, mena guztiei, ez? Eski da, postmodernismo bat. Ez egizu alderdi badan eskerra, eskuina, gero torten da bildu nahiakin, robotakin. Osea, ez da hau, tio. Behintzat zirkulu itxi dugu berriz ere. Troskina iritsi gara. Eta emakumeen kontua honengatik esaten nuen. Alderdi, gaztela esango duztakite itzultzen. Partido Feministas al Congreso. Bai. Feminista Kongresura. Bai. Alderdia. Feministak kongresura alderdia. Hemen behin zan intentotxo bat Plaza Andreokekin. Baina hain orokorre bakarri Donostin. Bai, Donostin uste dut. Bai, orkesten dira. Bai. Ustu baiet. Espainiako langileen alderdi komunista. PCTE. Ja. Betikuak, ez? Ez PCP. PCTE. Hori gero dago PCP. Betikoak Partido Comunista de los Pueblos de España.
hori dira kriston turra sartzen dutenak. Hau da, Partido Comunista de los Trabajadores de España. Ez da iguala. Hor dago el Frente Popular de Judea y el Frente de Judea Popular. Bai, hori gero etorriko nik uste dut, bestea. Klasikoa da PCE, ez? Bai, hori esker batua. Partido Comunista Español. Esker batua. Barruan dago. Bai, beste da, Coalición Partido Comunista de los Pueblos de España. Hori. Hori da urrengo zetorren. Horiek ere... lehenengo hau edia marxista-leninista, bigarrenak ez dakit. Leninista... Ja. Leninista, marxista. Kriston turra. Hori direnak marxista turreroak. Kriston turra sartu. Beraien eslogana da, PCTE, P, boterea, C, konbatea, T, langileak, eta E, esperantza. Esperantza, ez da Espanya, Ez... Ostra. Vale, beste bat. Alderdi animalista ingurumenarekin. Bueno. Pacma aparte. Bai, supongo, bai. Ez Pacma, hau da Pacma. Bai, esaten dute, bai, alderdi politiko gara, baina ez besteek bezalakoa. Hori da. Ostras, hori bastante nazixa da, bai. Claro, hori arazoa da, beraien mezuaren hartzaien gehiengoak ezin duela bozkau. Ja. Zatik, gaztia dialako? Animalixa dialako. Beste animalia. Eta gehiengoa dira. Gehiengoa dira. Animalia guztiak hartuta. Baina, planteatu zazu. Meritxua badakoi, baina hori adibidez, ondo gozen bai, eurak esatia, eskerra gara, eskuina, Pacma, sartzen zara hor, movida hortan, eta igual bata da jota razistia, bestia jota machistia, bestia aztekixe, Osa, zer, ikin dago berda? Balduzue, bitu, tutera, Ziberua eta Trebiñoko lagunik ez baina Pacmakoa? Ez. Ez da ere, Norrekoa guai, baina Pacmakoa ez. Norbai. Honen iruditerietan agertzen dira txakurrek, orinak, katuak, hau horrian, astoak, otxoa, azeria, antxumea, ez da fijatu zaiten, baina horrengoz guztiak ugaztu nadia, eta de repente olagarro bat. Oso argixa dira. Bai, izango da, haientzat, izango da, eskerreko alderdientzat, prentsa horrekotako beltza, esela. Ez, jarri behar duzula beltza bat. Inklusion. Claro, hori da, posabe golarru bat jartzeu. De repente, ornogabe bat. Tipiko guazen esartzen da guenean, personajeia bat, dakona elementu danak, elementu edo, igual da, arrazializatua, homosexuala, Ziberutarra dana batera. Bai. Bueno, ja honekin ja kupua bete du. Superheroia. Ez que, derremen, danak ugaztunak eta ez egaztirik, ez narrastirik, ez anfibiorik, eta bate, ornogabe bat, molusko bat, de repente, olagarro bat. Ez da oskuderik. Ez kontzeptuan ahazten, jendea... Oso zer dago, Bueno, hauek esan dute, benen... Olarrua gainera tinta beltza botatzen du despistatzeko, eta gero nahi duen egiteko. Hor dago, Bueno, hor analizi politiko... Ondo karritak. Osea, esaten daue, alienígenarik badago, olagarroa olagarroan antzauki aldauela. Bera. Bai. Meio zein esan dago. Ez egisa da. Pacmako jentiak esan dago. Ez, biologo bateri entzunotzan, olagarroa dela alien batetik dakun, osea, alien batetik gertuen dakun izakia. Ja. Eta alien baten laginetik abiatuta. Ez, itxuran ez, olagarruak, evoluzioan, ondara, pila bat urte, pila bat, izan esakabanatu. Sakabanatu ez, pitin bat... Isolatu hori da, eta beste bide bat hartu ebein. Eta beren inteligentziak ez dako guriakin zerrikusirik. Ja. Osa, gu baino tontuko diela. Ez, argisa badia, ez dako uste dut, ez dako burmuina, eta koi inteligentzia gorputu zoan barraiatuta. Zuko gehiago dakizu hori. Baina, bueno... Eta hortz bat... Ja, eta kamufla huiten dira, eta imita huiten dutzu, Eta guan hartzen daue koko batzuk, eta kokoak zanko bezala erabili, hola, klon. Eta txintxindata jota. Ze olarro zautu zuzuk, orkestu jazu, parrandarako... Olagarro jota graziazua dira, aldo beho txindata. Baio, zeixo. Bai, osea, de todo oiendo, bai. Osea, gero gualeruak ez tekiz izertan da, bitzen. Hori da, lasoa. Baina, horon, txindata joteatik ni baino inteligentikoa dira. Zu baino ez, igual txingurri bat, bai. Hori dira, gu bezalakoa, baina goizeko zeitan biziko aldia bezala zapatu baten, ez?
Eta gaina sortzeako, igual bikitxin da, eta bestatzen kokua, bestatzen tamborrak, igual. Joder, kriston planazoa. Ja. Habitu nizu maian bizi naizela, eta ez ditut kontzertu hori ikusi. Ja. Bueno, eman urrengon instrumentu bat eman eta... Ean gauez, karo, gauez ez nahi zinen, jun. Igual la sirenitakin kostaldera. nazten. Ja. Gautarra dia? Bueno, goizez, ere bizi dira. Ah. Joera dakate bietan bizitzeko. Gero nizateatzen dien. Bueno, honek animalista hauek esaten dute euren printzipioak ez direla ez erosten, ez saltzen. Bera. Osea, ez dute merkantzia da, behen printzipioak Oso ona. ezin zera joan denda batera, eta behen printzipioak egin salerosketa. Hori da jartzea bezala gozearen aurkan nago, ez? Bai. Eta bitartean palmera bajaten? Ez, nor jartzen duen bere programan gozearen alde nago, edo nire printzipioak saldu eta eroste ditut nahi eran. Hori Groucho Marx esatezun. Marx bestea, Groucho. Marxismo horretan bai. Eta berez zirkulu etxi dugu. Bai, ez ba, zaizkizu gustatzen nire printzipioak, beste batzuk ditut. Zaskatu beak. Adibidez Pac-Manenak. Pac-Man? Pac-Man da hau. Pac-Man. Ni. Vale, beste bat. Sinistu Europan. Vale. Ni hori ja izenburuti ja gaizki goaz. Eske, bello, euran horrela definitzen dira. Bueno, gaztelera esango dut. Reformista y moderada con enfoque centrado. Osa, erreformista, moderatua eta zentruko enfokea. Hori baino, hori baino... Bai, alperrikako definiziorik. Hori baino, ez muturreko, hori baino... Gauzak aldatzekotan... Aldatuko nuke pizkat, baina pizkat hori aurrerago berriro atzera karrita, ez? Bai, horreko ez. Bai, bueno, así más. Gero beste bat, festa bukatu da. Bai, hori se acabó la fiesta. Hor ja hasi da festa, bai. Bai, ez, honek korruptoen eta pederazten eta kriminalen kontra... Hau da Bukele, Bukele Spanish. Bukele Salvador. Ez dakit, zein Bukele. Mileiren aurrekari... Miteko... Bere burua libertario txat aurkeztu bezakete. Bai, eta nungua, El Salvadorkoa? Bai. Bai, Bai. Peña hori moan? New fatxa. Arriskutsua. Identifikatzen dituzte pedofiloak eta pederastak. Identifikatzen dituzte gau ez ere bai? Hiltzaileak eta bortxatzaileak. Identifikatzen dituzte? Bai. Ia, 60 korrupzio kasu baino gehiago daramatzate gobernatzen, gestionatzen, kudeatzen. Jipoitzen... What the fuck? Ez, 60 kasu, korrupzio kasu baino gehiago... Daskatela, ja. Bai, kudeatuta edo. Osea, aurkezta horretik. Identifikatuta, nola bizatu. Beraiek. Beraiek. Beitu ze ondo. Osea, da, polizia alternatiba bezala? Ez, alternatiboa, fatxa. Da, Vox epelak. Osea, Vox epelak haien begiretara. Claro. Gau, esko orain urten zaio boxeri germen hori, ez? Binbizi hori Podemos hori sortu zitzaiona sumarrekin. Hori da. Sartzen zainen zirkuan, bilakatzen zara tximino zure bai, ez? Ez que beti, ez da muturra ez da existitzen, beti gero etorriko da se acabó la jarana eta esango da oraindik eskumakoagoa. Edo asko zentrokoagoa, oza, ultracentro. Ultracentro, hori da. Ultracentro comercial. Bueno, besta de etorkizun. Aitxoini gauza bat, bukatu da festa hontan, zati dago katamixar bat. Zauren logua da katamixar bat, Anonymuseko maskariakin, bendetako maskaria. Bai. Simbolismo ez du kontrolatzen, baina beraien eslogana da kategoriak eta simpatizanteak. What? Ardillas y simpatizantes, euren eslogana hori. Zergatik ez dakit. Gero esloganaren jokoa nahi nuen egin, esloganak esan eta zuek asmatu zeinena, baina ez dago. Kategoriak eta jarritzaileak. Bueno, ez dakit nola hartzu. Zen gehiago? Alderdi humanista. Eso. Alderdi humanista. Hori gizateria guztiaren alde. Bai, baina kapitalismoan kontra. Esan dute kapitalismoa desastre badela, are gehiago gerra desastre badela, are gehiago violentzia desastre badela esan dute, eta eurak ez dituzte nahi amoak. Amoen kontra daude. Ez dute larrantzatzen? Supongo ez dakit amo hori zen. Amoen kontra badem daude? Hori da, bai. Honek aliantza bat dute egin animalistekin. Eta zuen ustez humanistak eta Pacma gaizke iruaten dira? Igual hor badago... bueno, claro.
Zatik honek antropozentrista dira. Bai. Hori da. Humanistak moztu geratzen dira. Ja. Hori dira egozentrikoak. Hombre, honek ez dira sentitzen inoren jefe, Hori horrela, Baina inor horren barruan ze. zin da nor. Pertsona, Claro. ez. Ja. Haie badira nor. Ja. Ja, ez dut uste nahi ejertzito poliziakoak eta banda armatuak. Ejertzito poliziakoak. Haie dituzte nahi, Hanik ere ez. Eta estatu zentralizatzaileak, ez bez? Hori ere ez. Sin más, vale. Oso Vale, ondo. bueno, Hori zian, bai. Gero pirata daude, piratak. Bai. Aliantza alde Errebeldea. pirata. European Pirates. Bai, oie garai baten Suedian edo hortik boska desenta eta dituzten. Bai. Jo naiz pixka kotillatzen ibili naiz eta ez zait bape erakargarria. Hor friki asko dago. Bai. Hau, bene, eskumatarrak. Ez. Ez? Bueno, gaur egun ez dakit, dagian deskuetuz gero. Ez, reformista antzeako zoz esango nuke Nikola irakurrita unan progresista, Hacker. Bai, hacker. Normalen izen ez serixuak Pobre hacker. izaten dira eskuindarrak, ez? Izen ez serixuak eta izaten dira normalean pirata, hori fatxadia, les acabó la fiesta, ez dakit. Bai. Box, ez da serixua, bai. Ja, ez dira serioak, ez da atentatuak ere. Ez? Trump behitu zen jende akatu nahiko luken Trump. Eta ia lortu duen bakarra da, bera alderditik gertu dagoen bat, ez? Ustez. Bai, ez? Bai. Hori dioten, bueno. Jode. Baina handik ez dute topatu lotura zuzenik. Ja, 2 zentimetroko aldera engatik, ez? Bai, bideoa da brutala. Zuen ustez montaia izan da, edo ez? Montaia Trump da. Ja, total. Bere horretan. Orduan, egia esan The Voice seria ezagutzen duzu? Oso brutala. Superheroiak eta politika nahaztuta. Ematen du, hango gideolariak idatzitako estena dela. Betiko altzatzen dena hor maromo zingurututa, ukabila gora, atzean justo estatuatutako bandera, bera odoletan hor rollo... Oso guapo, Eta orain ari da jarraitzen bere ekitaldi politikoekin. Eta azkenengoan bere jarraitzaileak agertu dira danak, elkartasun bezala, belarrian kotoia jarrita. Bai, ja simbolo... Hostia. Bai. Boa. Estingituko gara, desagertuko gara lur honetatik, baina inengo kanpoko eraginik gabe nire ustez. Gu nahikoa gara gure burua suntzitzeko ikusita. Ja. Nora guazen. Ez dakit, Trump suntzitzeko ez gara gai? Ez da 2 zentimetroko, ez. Igual guztia suntzitu eta beha geratuko da. Ja, bera eta labezamorroak, ez? Ez, Trump eta... Hori zatute, ez? Eraso nekular baten erdian, hori ere feika da. Bueno, bauka zentzua. Bai. Baina, bai. Labezamorroak eta bestain bat intxektu. Bai. Bai, Bueno. Nik entzun dakot, istripu nuklear haundixena, eta hau realmente alda pasau, dala munduan punta batetik, beste polorainoko zulo bat, lurrozua zeharkatuz. Txupatxuz bat... Exacto, bai, hola xen. Bai, hori zinezkoa, ez? Esaten daue posible dala. Posible dala. Bai. Zela posible, zerrekin. Hori, istripu nuklear batek aldauela sortu hori. Lurra alde batetik bestera zulatzia. Istripu nuklearra? Bai. Bueno, igual mito bada, Hoi da mitua? Jo, ez dakit, hori gauriako tentzun da. Igual, zulo bat inemen, gunun agertuko ginen beste puntan. Justo... Japonian? Ez, Tasmanian? Tasmania? Tasmania ze guapo, O Zelanda Berriko ego uarteko Hobbitonen onduan. Antxe Bilbo bolsonekin. Eze, ondo. Hori ez baldin bada planoa, lurra hau. Ja, ez da bai da hori azken 2 urtetan dako pendiente berandu. Bai, joe. Ondion ez du Ez du egin. Bale, ni terraplanista bezala gogotxu nago. Izan ere, bastante argudio metatu ditut. Buruan, zut, zeza, terraplanistia o esferizistia? Ni aurreko ikusinen meme bat, eta naiz bastante hori, jarten zuen ez terraplanismo, ez esferismo, eta zan esfera erdi bat. Mundua esfera erdi bat. Ez uretzako, ez niretzako. Bixo posik. Zentroko gentia, Hori da. Bai. Zentroko gentia, Zentako kurioso dian. Oso, muturrak ez eskizu gustatzen.
Muturro horiek. Beste mutur batzu bai, ez? Beste musturrak. Esperimentuak eta ikusi dozua. Hein? Terraplanisten esperimentuak eta hola. Batzen bat bai. Oso grazioso dira. Bai, grazioso dira gaina danak gaizkurtetik xako. Danak frogatzen dute. Estratosfera noa. Bai. The boom. Bai, denek frogatzen dute mundua piribila dala, osfera badala. Dorzen, eske esperimentua, eske zegoen, eta ordan beste bat iken dago. Ordan benetako zientifikoa dira, ez? Osa, bizan, empirikoki saiatzen dira, eta ez dute lortzen, eta ordan gehiago saiatzen dira, eta hola, bueno. Hori Silveira saio honetara kartzen dugunean. Ez dira antiempirikoak, ze. Bai. Zientziak izate xobe gauza bat, zen, ez hau ez dago ondo, eta ez esperimentu bat egin da. Ja, antipro. Gaztiak... Haitxuen Silveira, ze? Ez, ja autobusa galdu dugu, Bai? Bai, No! Hombre, tarri dia, Izar zaio Aimar! Izar, ni aspaldi nago isilik eta zuk jarraitu zu hitz egiten. Osa... Bueno, ba. Bai. Zeingo diogu, ba. Orduan zer, beste 10 minutuko txapa extra. Azken saioa da, eh? Jo! Vale. A ver... Ez baduzu abuztuan lan egin nahi. Nahi duzu partio politikoen esloganak esatea? Aber, asmatzen duzuen zeinena den? Daro kantauku agur jaunak. Vale, aber zeinena den, etorkizun hobe baten sinisten dugu. Etorkizun hobe baten... Madre deo. Hola xe. Eta que pepeti... Piratas. Piratak? Izquierda española. Izquierda española. Batzuk errexagoa dira, España lehenik. Frente obrero. Bai, oso ondo. Toma. Pegatze die. Bai, gorra dia, oso gorra dia. Bai. Bueno, oso originalak ere bai, Hori, uste dut... Por un poder andaluz en Europa. Bueno, hori, orain... Guztia izango dugu, eta bai, zoriontxok izango gara. Humanistak. Hori jota neutro asianak. Justitia Europa. Justitia Europa zan, garapen jasangarria. Pringa, oie, bai. Agenda 30 en kontra. Bueno, gauzatxo, vale. Lelo hauea. Lerdiaren izena baino. Vale, beste bat. Animalien maltratuen kontra borrokatzen dugu. Hori ba, erresa, Pak. Vale. Batzen duen eta banatzen ez duen politika baten alde. A ber, berriro? Batzen duen eta banatzen ez duen politika baten alde. Humanistak. Ostras, hori da komunismo baina al revés. Ez. Batzen duen eta banatzen ez duena. Euskal Herrian txiringito berri bat jaiotzen denean, ez? Kexatzen diren jente hori. Jode, beste txiringito bat. Ne ustez, jente horrek boskatzeko bezalako alderdia. Claro. Zatik, dago batasunan alde eta ez dibizionan. Batasunan alde. Kreen Europa. Europan sinisten. Hau da reformista moderado enfoke zentratua zuena. Zozo horreik. Bueno, kategoriak eta simpatizanteak hori ipatu dugu, ezta? Vale. Salv. Gero, politika positiboan. Honedako beste bat. Humanistak. Honedako beste bat. Humanistak azkenea izango da eta beti izango dugu. Pertsonengan sinisten duten, pertsonak metatzen ditugu. Bueno, sumar batzen ditugu. Hori bai, ez? Ez futuro, etorkizuna. Honen ningun asko ez dugu. Asko ez dugu itzen. Baina hau diskurso antzeako daukate. Osa, eskerreko alderdiak, eskumako alderdiak, eta inkluso zentroko alderdiak, ja historia dira. Batu egiten gaituzte. Enfrentatu egiten gaituzte. Orduan, ez dute balio. Orduan, eurek ez dira ez eskerrekoak, ez eskuinekoak, ez zentrokoak. Orduan, geratzen da goia edo bea, estratosfera. Edo aurre edo atzea. Oso ondo. Honen beste eslogan bada, zu existitzen zara. Humanistak. Ez, hau da Espainia olvida, ez breme. Espainia olvida. Teruel existitzen da. Taleko horretakoak, bai. Eta jo existitzen da, talakoa. Eta jo? Naparroako erritxoa. Naparroa, bai. Eta existitzen da? Eta ju. Seguro? Bai. Ez da gibanik, Adiós, bai. Adiós. Herri bat? Bai, Nafarroan. Herri guztia Nafarroan daude. Izen guapoa, bai. Kenduta, ea. Ie, eurendako ie da. Que fuerte. Osa, ea, eta eurendako da ie. Ingelesez. Inglesez moan. Turistaren turistifikazioen ondorio, Ai. Ie.
giza nazio unibertsal baterantz. Humanista. Fatxa. Humanistak. Oie, hostia, pues lelo fatxa dakate, Bai, giza nazio unibertsal baterantz. Bai. Humanistak universala dira, beti ez? Bai, universalismo. Bai, nahi dute gizatia humanistak. Baina hori gizakia baldin bazara, gure taldekoa zara. Claro, nahi dute aie bezalako gizatea, ez? Hori da. Guztiok humanistak. Incluso animalistak, ezin zeiza animalista. Izan biza humanista. Humanista. Eta gero nahi duzuna. Ez dakit. Ja. Politika egiteko modu berri bat. Ez, hau ez dut aipatu lehen. Bolt Espainia. Bolt Espainia. Zer da? EH Bildu altzan izan, ez? Perfectamente. Politika egiteko modu berri bat, bai, EH Bildu. EH Bildu. Ja. Bai, EH Bildu da, ez dakiz zer egiteko prest. Eta atera zuten kanpaina hori prest. Bai, orain, bai. Ja. Motzean, simple. Bolt Espainia honen beste slogan bada, gu gara alderdi paneuropeo eta pragmatikoa. Gu gara, nada, oi taldearen hori? Ze talde? Joder. Non servium? Salik, Baina euskeraz. Vale. Orduan deskontrol. Bai, deskontrol izan. Gu gara, gure burua. Baitu hor dago lelo bat. Ja, horrek individualistak. Alderdi individualista. Ja, hori, bai. Gu gara, gure buruan jabe, eta pentsatzeko gai gara, inor baldintzatu gabe. Modernidadian kuspidea moan. Pentsaikia garela, izaki arrazional, autonomo, inteligente. Total. Inor baldintzatu gabe, pentsatzeko bai, nide palo, horrek, Jendea pentsatzen duna altuan, eta duan horregatik ari zian, agian hori izaten, ez? Gu gai gara pentsatzeko, ez da inor molestatu gabe. Ja, eske pentsaikia da. Barrura begira gai egiteko gai dela. Haientzat agian hori ja, jende mota hori asko da, ez? Bai, izan leke. Eske da, pentsaikia altuan, eskenian. Osa, esan gurot, eske pentsaikia batzuk izaten dago dela, berbaitia zure buruakin. Berez bai, ez? Hori, orduan, pues, ja, hau esaten dozunean, ba... Barrulaka. Bai. Bueno, zer ringu, Listo? txispun. Nik uste jendeak udan pentsatzeko aina baska baduela, ez? Kantauku, azken agurrenen garaia edo agur jaun Andreak. Vale, zerbait kutria? Agur jaun Andreak ez da ondo sartzen. Agur jaun Andrea zela behan... Andre jaunak. Agur, Andre jaunak. Hola. Zela. Baster guztietako txokorik ere. Hori da, hola da, agur jaunak. Eta bestela udako kantu bat, udakoa. Itxasoari begira. Itxasoari begira? Itxasoari begira. Hori udako kantu da. Venga, kantu bat... Ze uda. Jon Maia? Izan berra kantua guztiak eguna. Ja, vale. Bakitzu Chill Mafian kantuak? Bueno, igual letra oso komplikado da, ez da oso luzia, ez? Igual. Bai, eta ritmoa ez da oso horrikoia, ez? Claro, izan behar du pizkate epiko haua. Bai. Hau zela zan, I was born errotxapean, ibai ertzean eta erdigunepean. Bai, baina gu... Cuando era chiquito. Bueno, ba, zer... Ni daka kanta bat, benetazkoa, ere zerke izan zena, bere garaia, baina zuek... Igual bastante hobetu gu kantatzen. Vale. Hakin ez duzu, ezagutza duzu, porque kriston versio pila egin diote. Bai, seguro. Por cierto, gauzat, izar, zu etorri za burumakur, bidaia guztian, eta de repente hemen normal egon za. Ikusten? Ja, profesional bat, bromia da. Izar etorri da, en plan, kriston bajoiak, en plan, nik gaur ez dut ditzen. Ja, bai. Eta behitu, buelta eman diego buenari? Bai, bueno, ez dakit, zu esango zuen. Buelta erdia. Buelta erdia, bai. Bueno, esaigu zuen, udan zer egin behar duzuen, bialdu gure WhatsAppera. Bai, faxez bialdu, ez? Eta blogean jarriko dugu. Zuen, eta gero gatozenean oporretatik bueltan, ingu anekdota kontau eta hori dana. Haienak? Bai, haienak, zuenak. Vale, baina emun numero, ez? Telefono numero. Bai, argiakoa, ez? Argiako telefono numero. Bai, nirea dela, baina bai. Así que, a ver se bieltzen zuen. Bai. Engek bai argazki lehiaketa bat. Asi gestiona usuk. Egiteagatik, badakit, gero ezin jango marroia. Hori badakit. Ondion belarritako daukagu afaria eta jorge egitea, berendurikoak. Eta antolatzai... Baina irekia. Polimaitasuna guk antolatu eta etorra dira nahi dunak. Hori hori dugu esan, jarri eguna eta ordua nun baiten, nahi duna etortzeko. Hori da, eta hori ikusiko du gure konvokatoria gaitasuna, ez da? Bai, vale. Vale. Hostia, ona, eta gero gu ezagertu.
Edo eskina baten, ez? Begira, a ver. Edo baten bateri esan, nere papela, eta zu izango zera zu Aimar, eta ez. Bueno, hori orduan belarriteko gelditzen da, Vale. Eta agian berritxora jute ere, bai, ez? Hori belarritako dago, hori irailean posible egin. Vale. Bai. Bueno, ikusiko da. Zema gauza, eh? Gauzatxoak datoz. Gauzatxoak datoz, lagunak. Oporrak parteko. Hala. Ondo bizi, ez? Bai, agur, muxuz. Egin dantza, alako temoiekin. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses